Gidoiak irakurri nituen, eta Pedro eta Antoniori esker, idoia kontatu ziaten super ondo, ni ideia horrekin banekin hasi nintzen aurkitzen pertsonaientzako adjetiboak, eta hori, azkenean ikuste dut landu dutela amorru aldetio. Amorrua gehien bat landu dut. Pertsonai honek sentitzen duen amorrua landu dut. Bai. Zer da grabaketa egun bat? Niretzako, etorri dian ere bila gaur, jutezea makillajera, esaten duzu egun ondon danoi, jutezea makillajera, jazte izute, gero itxutezu zure sekuentzia grabatzea, entxaiatzezu pixkate Antonio eta Pedroekin, grabatzezu, gero gaur kasualea ez gero sekuentzia hori graba eta azkaltzea jungea, eta oain ditut beste hiru sekuentzi, eta hori grabatu eta etxera. Talde giroa izan da pasada bat, familia bezala bilakatu geha. Jon Plazolaekin lanita izan da pasada bat, azkenen Amankairekin eba, Jon Mendia, Asier Hernández, Dorleta, Inigo Larrinaga, izan die pertsona batzuk azkenen erakutsi diate, tabla asko dituzte gainean eta behaiekin, modelo horiek ukitzea eta zu jarraitzatea horiengatik ikastea izan da placer eta pasada bat. Eta gero izan da, nik kanpamendu baten bezala egon naiz. Udako kanpamendu batetan bezala, udalekutan egon naiz. Oso gustora ibili naiz. Itxaso izagotzen dudan momentua. Azkenean hori izan zen ere castinga seria egiteko. Eta, castinga, separata lehenengo momentu irakurtzezunen, orduan imaginatzen zure pertsonaia pixkat, eta horrekiko sortzen dezu eta lantzen dezu zure pertsonaiare bai. Hasi hori izango zen itxaso eta ni ezagutzen itxaso eta urko ezagutzen dan momentua.